Bueno, orain egingo dugu gai honetako bigarren testu iruzkina. Añoberos Gotzaiaren pastorala. 1974ko otsailaren 24koa. Bueno, beti bezala, hemen dezueia testu azpimarratuta, gelditu bideoa, eta nik azalduko gero jartzen duzuen martxan, eta ikusiko duzue zergatik azpimarratu ditudan den gauzak. Bueno, lehenengoz, hasieran Añoberosek justifikatzen du bere testua. Eta berak aipatzen du Euskadiko egoeran euskal gatazka dagoela. Orduan, urrengo paragrafoan esplikatzen du zertan datzan hori. Hau da, berak ikusten du Euskal Herria banatuta dagoela eta gizartean bi talde diferente daudela. Alde batetik daude betiko euskaldunak, euskera hizkuntza bezala dutenak, eta beste tradizio batzuk dituztenak, eta pertsona horiek ikusten dute, frankismorekin euren nortasuna edo nolabait mehatxatuta dagoela eta ezin dutela euren kultura erabili, sentitzen dira erasotuak. Bestaldetik, gizarte horretan dago beste talde bat, horiek dira kanpotik etorritakoak eta, beraientzat gauza horiek ez dira afektatzen, eta orduan ez dute ikusten, desberdintasun hori ez dute ikusten arazo hori. Orduan, gero ja, Añoberos jarraitzen du aztertzen berak konsideratzen duen arazoa. Eta hasten da komentatzen, hizkuntzaren arazoa. Eta esaten du, beste tokietan, jendea, Espainiako beste tokietan, jendeak aukera duela bere hizkuntza erabiltzeko. Baina hori ez dela Euskal Herriko kasua. Eta ez hori bakarrik, ez da, maila guztietan debekatuta dago, eta baita, hezkuntzan eta komunikabidetan, eta toki guztietan. Eta horrek nolabait erasotu egiten du, edo kalte egiten die pertsona horiek ezin dutelako euren aspektu kultural bat erabili. Eta azkeneko paragrafo txoan esaten duena da, Elizak izan behar duen paper bat, implikatuak gizarte horretan, eta aldaketak beharrezkoak ikusten baditu, komentatu behar duela eta eskatu behar dituela. Orduan, gero ja amaieran beti bezala duzue, autorea, eta nun argira hartu zen, eta urtea. Bueno, orduan, mugitzen baldin bagera ja gure eskematxoa, zein da autorea? Autorea da Antonio Añoberos. Añoberosan Bilboko apezpikoa, Bilboko Gotzaia. Eta, Gotzai batek egiten duena da, berak diozesis baten ardura dauka. Diozesis hori hartzen zuen Euskal Herriko probintziak. Eta, orduan, haiek publikatzen dituzten gauzak irakurtzen dira diozesiseko toki guztietan. Orduan, hemengo gaia da, Euskal arazoa eta batez ere arazo kulturala eta pixkatxo bat horren alde egitea. Eta dokumentu mota esan dugun bezala pastoral bat da. Pastoralak dira Gotzaiek idatzitako eskutitzak eta horiek suposatzen da irakurri behar direla bere diozesiseko toki guztietan. Data ordezua, 1974. Ja frankismoren amaieran gaude. Urte bete eta zerbait berantz nuduxiago, hilko da Franco. Eta ja frankismo bukatuko da horrekin. Testu ingururari dagokionez, juten baldin bagara frankismoren hasierara, ikusi behar dugu, Euskal Probintzietako izan zela oso elementu kaldegarria zen, amaitu zen bere autonomiarekin eta suposatu zuen Frankoren kontrol izugarria. Era guztietan badakizue Euskal Probintziekin Frankok joera bikoitza izan zuela. Alde batetik, bera konsideratzen zituen probintzia leialak, horiek ziren bere alde egin zutena gerran, hau da, Araba eta Nafarroa, eta horiek mantendu zituzten privilegio batzuk, esate baterako, kontzertu ekonomikoak ez zituzten galdu. Provintzia traidoreak, hau da Gipuzkoa eta Bizkaia, nola leial mantendu ziren Errepublikako gobernuari, orduan konsideratuko dute traidorea direla eta estatutua galtzeaz gain baita kontzertu ekonomikoa galduko dute. Era guztietan, herriaren egoera ekonomikoa ez da txarra, badakizue gerra bitartean saiatu zirela
enpresak eta ez junditzen ikusten zutelako erabilgarriak izan zitezketela behin gerra irabazteko eta bai gerra amaitu ondoren, eta horregatik naiz eta gerra jasan, nahiko ondo bukatu zuten. Eta horrek egin zuen posible gerra ondoko berreskurapen nahiko azkarra. Gainera, garapen planekin eta egindako abantzei begira, hemengo industriak garatu ziren pilo bat, gehiago dena kostaldeko probintzietan, hau da Gipuzkoan eta Bizkaian, maksimoetara iritsi ziren, eta garapen hori trasladatuko da baita barruko probintzietara, baita Araba eta Nafarroara ere. Dena den, zein zen Frankoren jarduera politikoa? Jarduera politikoa izan zen beti errepresiokoa, ez bakarrik Euskal Herrian, toki guztietan, baina Euskal Herrian bereziki, eta batez ere batzirudien gorrotatzen zuela euskerarekin lotutako edozein gauza. Eta momentu honetan, apaisak, hasiko dira pizkatxo bat gauza kritika batzuk egiten, eta Frankoren jarduera batzuen kontra azaltzen. Alde batetik, laiztera salduko dira lehenengo abotzak, pizkatxo bat langileen alde. Langileak askotan egongo dira, izango dira kaltetuak, edo ez dute izango bere lanekin eta behar duten ordainketa eta apaiz hauek jarriko dira bere alde eta nolabait lagunduko diete protestetan eta. Baina orain ja, Haino berozena suposatzen du beste gauza, beste puntu bat. Ja ez da bakarrik hori, baizik eta ezin dezakegu esan politiko denik. Zen ez du eskatzen autonomia edo lako zerbait eskatzen duen gauza bakarra da, aukera izatea, euren hizkuntza, esate baterako, erabiltzeko. Normaltasunez. Ordun, hasiko dira askatasun gehiago eskatzen eta normaltasun bat, zen ja ez dauka zentzurik kontrol gogor hori, zen ja gerra aspaldian bukatuta zegoen eta ez zeukan zentzurik hola jarraitzea. Hori testu inguruari dagokionez. Testuarekin ja jarraituz, ordun, Añoberos aipatu du Euskal Gatazka, eta gizarte hori banatuta Euskaldunak eta Euskaldunak ez direnen artean, eta bizkatxo bat nola, gizarte horretan ez da ikusten, era berdinean dagoen arazoa. Batzuk ikusten dute benetan arazo bat dagoela, eta minduta sentitzen dira, eta besteok aldiz, ez dute arazori ikusten. Horrek ez du esan nahi enfrentamenturik egongo denik edo, bi ikuspegi diferentia dira, eta, karo, zentzu horretan zailagoa da, gauzak aurrera eramatea. Ordun, Añoberosek esaten du, Euskaldunak ez zirela libre, ezin zutelako espresatu euren ideiak, euren hizkuntza propioan eta berak berreskuratu nahi du hori, eta ez hori bakarrik, baita aipatzen duenen nolabait da, hizkuntza hori erabiliz, baita hezkuntza eta baita komunikabideetan erabil ahal izatea ere izango litzakela gauza ideala. Ordun, berak aipatzen du Elizaren papera izan behar duela, ikusten dutenian zerbait ez dagoela ondo edo eskatu behar dutela edo komentatu behar dutela, jakinaren gainen egoteko eta aldaketak egin ahal izateko. Baina ja ez da Elizabatek beti men egiten diola Frankok esandako guztiari. Orduan, konklusio horretan, aipatu behar dugu zer gertatu zen eta zein izan zen pastoral honen ondorioa. Karo, pastoral hau entzuteakoan Franko oso haserrez egon eta Añoberos gartzelara bidali nahi zuen. Nola horre suposatzen zuen arazo bat, azkenian gartzelatzen sartu, baino egon zen etxean arrestatuta. Horre suposatu zuen Franco eta Aita Santuaren arteko konfrontazio bat. Aita Santuak presegoen Añoberos Espainiatik ateratzeko, Franco saiatzen baldin bazan, bera gartzelara eramaten. Egoera hola izanik, azkenian Franco amore eman behar izan zuen, eta Añoberos libre utzi. Orduan,
horrek suposatuko du baita berriro, Frankok, bueno, ez zuela lortu egitea berak nahi zuena, baino egon zan niaia eskomulgatuta, Eta orduan hemendik aurrera Eliza ja beti Frankoren alde egon zena edo, agertuko da oso elementu kritiko bezala, eta ez da beti egongo Frankoren alde. Eta ez da, dakizuen bezala, ez da izango oposizioko talde bakarra. Hau da testua.